Engantza baite hotzu, azkenien da, eitezu korrika eta gurozu zure markako betu, zure eta esperientzia gehiago hartu, eta azkenien engantza baite dago. Dau pike eta mani zoietzen duz, nirezpa baino hobeago izatea eta marka hobeagoak egitea eta... Azkenien egon gabe puntu baten ingo gula elkarregaz korrika egin. Orduen beti pentsatugu, azkenien entrenetan da beti hau pike hori esatie. Zein da, la costa buena, la costa mala. Zelan jungo da aurtengo denboralia? Azkenien da gure markako betxie, egin dugun marka pertsonalak jutie hobetzen pistan eta hori, azkenien da gauzat, da zuretzako, itozun azkenien da zuretzako, orduen jutie itea minima jutiko Espainera, eta Zaiatzen baitea marka hobeagoak eta hola.